Labar baten gainean daude eraikita etxe hauek eta labar horretan lur jauziak gertatu ziren, segurtasun kontuengatik beraz, 12 etxe bizitza hustu egin zituzten. Bizilagunek gaur lortu dute euren etxeetara itzultzeko aukera, konten ikusi ditugu, benetan pozik, 10 hilabete egin bai dituzte euren etxeetatik kanpora. 10 hilabete hauetan lurra sendotzeko lanak egin dituzte, eta lan hoietan erakunde guztiek hartu dute parte, Eusko Jaurlaritzak, udalak, gobernu zentralak eta aldundiak lanak bukatu ez dituzten arren, esaten zuten erakunde hauetatik segurtasuna guztiz bermatuta dagoela ona bizitzera itzultzeko. Kosta zaigu eguna baliatzea, baina, bueno, oan emateu ez dala eze pasa ez, tarte honetan. Baina, bueno, oso gustua, oso. Denbora asko da, itxetik kanpo egoteko, eta hortaz aparte gaina erten ginen moduan itxetik korrika eta nun ginaben arrastoi gabe, nahiko gogorra izan da.